Egunero bezala gehiagi pintatzen da, aurpegiko sufrimentuak estali nahiean, ispiluan aurrean, aurkitu ezinean, izan nahi zuena ahaztuta. Burua bueltakat, institutoko garaiak, paretatzean erretako kanutoak. Barruat, oiukat, portale ilunarietan, tilari emandako lehen musuak. Ilusio galduak, irrifarbe hartuak, hipoitutako bihotzeak, indute estandat, erditzeko ezinan, zauri guztian minan, geroari aurpegiratuz. Bizirik irauten, betiko minimoetan egunat, iluntzea.